Kaixo, eta ongi etorri beste yoga saio batera. Gaur, mendira noa ipuina kontatuko dizuet, eta zuek ipuinean agertzen diren mugimendua jarraitu beharko dituzue. Prestaudete? Hasi egingo gara. Egun batean, Ane mendira paseatzera joan zen. Egunero bezala, Anek eguzkia eta lurra agurtu zituen. Lehenengo, eskuak gora eramango ditugu eguzkia agurtzeko. Kaixo eguzkia! Eta gero, behera. Kaixo lurra! Bat-batean, tximeleta polit bat agertu zen. Eta hegoak indartzen laguntzeko eskatu zion. Lurrean eseriko gara, oinak elkartu eta belauna mugituko ditugu gora eta behera, tximeleta baten hegoak imitatuz. Behin hegoak indartuta, zuhaitzei begira jarri ziren. Zuhaitzek sendotasuna eta oreka ematen dute. Hanka bat belaunaren gainera igo eta eskuak gorantz lotuko ditugu. Bapatean, katutxo bat agertu zitzaien. Bizkarra uzkurtu eta luzatuko dugu. Primeran ari zarete. Katuaren atzetik txakurra etorri zen. Txakurraren antzera luzatuko gara orain. Eskuak eta oinak lurrean jarriko ditugu, ipurdia gora altxatuko dugu eta gorputza ube itxuran jarriko dugu. Tximeletak eta Anek neka-neka eginda amaitu zuten eguna, eta zerura begira luzatu ziren arnasa hartuz. Lurrean etzango gara, gora begira, eta poliki-poliki arnasa sudurretik hartuko dugu, eta ahotik bota. Hartu arnasa sudurretik, bota ahotik. Orain, lasai-lasai, pixka bat, postura honetan egongo gara. Musika entzun eta arnasketa sentitu. Gaurkoz amaitu dugu. Hurrengora arte!